Haupa, arratsaldeon, gaurko hitza terapia izango da. Terapia mota askotakoa izan daiteke. Bat bada, zientifikoa, medikuntzak jartzen duena, eta hori errespetatu behar bezalakorik ez, zebakigu gero gu hobeto egoteko zer egin behar izaten dugun. Baina gero bada beste terapia bat, norberak bere burua begiratu eta gure buruarekin konforme, gure buruarekin ongi egiteko egiten duguna. Eta horiek ere xelebrak izan daitezke, ardoterapia esate baterako ez da, joan alako baino etxe moduko batera, eta uretan eta baino, ardo gozotan, gure burua sartu, zaindu, mimatu, masaje bat. Bueno, hau ere izan daiteke terapia fisikoa, ez da? Beste batzuetan berriz, barre egitea bezalakorik ez. Barre terapia, kar-kar-kar-kar-kar aritu, eta gero norbera ere, lasaiago geratzen omen da, barruko endorfinak eta guztiak behar bezala askatuta. Baina gero badira beste korapilo batzuk barruan ditugunak, gure egoe eraren gatik hortxe dauzkagunak itxita, eta horiek nola ireki ba asmatu ezinik. Bai, orain arte libratu gara, baina gurean ere azkenean Shakira. Lehen barre terapia zari ginen, azkenerako ere ez dakit, barre garri xamarrezote den geratu kontua, baina maitasun historio bati akabera nola eman, ba, Shakirak ala erabaki du, ala bukatu nahi duela, eta guk gure psikologari hori segaldetuko diogu, maitasun historioak bukatzen direnean, nola aritu behar dugun horregatik gaur gure gonbidatuetako bat, Ziortza Karrantza izango da. Baina, norberak esan dugu ezta, barruan korapiloak, beldurrak ere izaten direla, ilargi kantariak ere, beldurroiek ikusi ditu, eta horiek konpomidea emateko, kantuak eraiki ditu, hain zuzen ere, beldurroietaz aritzeko. Gaur ere, gurean ariko da, beldurroien berri emateko. Eta gero dolua, norberak nola bizi duen, hori ere kontu pertsonala izaten da, baina dolua bizitzeko modu, toki desberdinak eta badaude, eta horiek oraingoan komiki lan batean, bilduta, Berto Larrieta ere gurean izango da horretaz aritzeko. Gogoratu, non topatuko gaitu zuen Txiolandian, itzokei, bekomarra.eitb, hori seduzue gure helbidea, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei@eitb.eus. Eta terapiaz ari garela, bada bertsolari bat, Odei Barroso, berak ere terapia moduko bat sortu zuen alkimia izenekoa, alkimia zuen noski berak sortu, baina aplikatu bai aplikatu zuen, eta diska horren barruan hain zuzen ere abesti bat badu terapia izenekoa, gaurko saioa hasteko ezina proposagoa dena. Autazken baten, jaten ematen ez diren jakia, itzak zenbakiak nik, ez dakit zenbatia, zergatiak sortu dizkite bakiak aurkezten dizuet nere terapia, batutaski lainu eta ekaitz nere barrura begira, ez dakit beti nabilen garaiz, zan berandu da hemen goizekida. Nik ere maiz, gaitz, bilakatu dut, ene desira. Ni errateko pres naiz, entzuteko prestaltira. Erabakiak erabaki, bakoitzak bere karga daramaki. Tapiozun izaki, bat izaki, ni ere giten naiz bizati. Dudatina bila, lubaki bila, mila aldiz errandio taio. Usu mintzon atzaio, entzun ezin hauen bati. Idekitzen dut azala, nahi du nakastan azala. Itzak bala balira bezala doazala. Zanabe esaten ari ginen, ane ez dela gertu hemen. Nola ez dela gertu? Ez gaur eta ez atzo, eta joan zen astean beste irutan. Aurreko batean kendu egin genion. Geografiako eskolaren erdian atera eta irakaslea grabatu zuen. Ane zure etxera ere joan ez badeta, inbeste gezkatzen bazaitu, zoaz komisalde gira eta ipinezalak eta zena iduz usatea. Platanoaren txistean moduan, ba hemen ere jakizue, iaia galderan bertan jarri dizue gula erantzuna, eh? Azkarrenek asmatuko zenuten akaso. Baina tira, aritu gara ez da, beldurrak batzutan, barruan, beldurrak era askotakoak izan ditzazke batek, eta batzuetan, beldurroiek blokeatu egiten gaituzte, eta ez aurrera, ez atzera uzten gaituzte. Baina bada, jende ausartik mundu honetan, beldurren aurrean, kokildu beharrean, haiekin dantzan hasten dena, eta inzuzen ere, alaxe du izena, ilargiren diskak ez da, beldurrarekin dantzan, eta diskoari izena ematen diona bestia, hementxe orain, ilargiren ahotan. Aurrera, ilargi. Aitzak piztiz
gatoz. Erori ere egin naiz, mire gainean zaitut. Eta zatoz nirekin dantzatzena, gauak irauten duen bitartean. Dantzatu zaize bilakatuz, aireratuko. Ederki, ederki hortxe ilargi beldurrarekin dantzan, eh? 22 urte baino ez lezoarrak eta daueneko bigarren diskoa besapean duela etorri da gurera eta hori bada marka, eh? Zorionak ilargi, eskerrik asko. Zer moduz, gustora? Bai, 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 oso pozik. Bai, ez? Bai. Norberak horrela ikusten duenean, lehenengo diskoa beti esaten dugu, ametsa ere izaten dela, askorentzat, ura ateratzea, bigarrengoan berriz erronka ere izaten da, ez da, lehenengoko hori mantentzea, eta ardura ere, bai, ze dagoeneko lehenengoan jendeak ezagutu zaitu, eta orain hori mantendu egin behar, ez? Bai, bai, azkenean, bueno, egia da, lehenengo diskoakin dagola ilusio berezi bat, ez? Azkenean da, joe, aterako duzun lehenengo gauza, eta... Ezakit, jendeari erakutsiko diozun lehenengo gauza, baina egia da bigarren diskoakin kar esaten dezula. Hombre, lehenengoa baino zerbait hobea egin nahi dut, azkenan, bueno, artean ere zer da hobea eta zer da okerra, ez? Bai, hain subjetiboa da hori, ez da? Bai. Gero bakizu kazeteriok nolakoak izaten garen, eta beti nahi izaten ditugu bai. Etiketak eta jarri, bai. Eta orduan bigarrengoa izaten dugu. Ja, heldutasunera heldu da, konsagrazioa, afirmazioa, ez? Eta egia da itzoiek pixu handia ere izan badutela, baina itzoien beldur, ez zara, beldur izango bazina, ez zenukelako diskorik aterako. Ez, egia esan, bueno, nik azkenean egiten dudana, ateratzen da, ba, bueno, nere gandikan, sentitzen dudan horretatikan. Eta, bueno, ba, azkenean etiketa, kritika, ezakizolakoen beldurre naiz, bueno, azkenean jendea komentatu behar du, bai. Hoien beldurretzara, baina zuk zer horrek bai aitortzen duzu, beste beldur batzuk izan badituzula, ez? Bai. Eta nik aipatu dut lehen, batzuk, ba, beldurrarekin kokilduta gera daitezkela, egia delako, ba, beldurrek batzutan, ba, indar hori ere badutelako, ez da? Bai, bai, usten zaituzte bai, bai. Seko, ez atzera, ez aurrera. Beste ausart batzuk, ez, eta uste dudalako, 22 urterekin, eta orain aipatuko dugun bezala, diskoa zuk zer horrek ateratzea, zuk zer horrek autoeditatzea, eta guzti horrek ausardiatik ere asko izan baduela, baina ausarta ere bada, ba, beldurroien berri ematea, ez, eta esatea, niretzat gorde beharrean, ba, begira, hemen txejarriko naiz, oholtza gainean, pantaila aurrean, eta beldurroien berri emango dut. Bai, azkenean egia da, osea, ni nire bizitzan, naiz oso pertsona beldurtia, osea, gero gauzak iten ditut, baina beldur askorekin, osea, kontzertuetan, ba, bueno, ateatzen izabestea eta gustora nago, baina hasieran beldurra daukat, eta osa hori beti, ez? Baina egia da esan nuela, jo, daukagu gizartean, kriston tendentziak beldurrak gordetzeko, eta orokorrean sentimenduak ere gordetzeko. Eta esan nuen, baterako ditu nire beldurrak, eta, bueno, aber horrela pixkatean nintzen diren, eta egia da, bueno, ba, beldur batzuk igual pixkat arindu diela, ez diela desagertu, baina diskoan prozesuakin, eta azkenean, ba, hainbestea besteakin nire beldur hori, ba, pixkat baten bat harindu da. Bai, ez da. Bai. Kolore apur bat jarri diezu beldur horiei, ze diskari begiratuta ere ez da, batetik ikusten dugu, ba, liburuxka, bertan bai. Atzen dira kantuak, Oria. Kantu bezain beste beldur dituzu, ikusiko dugu orain batzuk norbanakoak, ez? Beste batzuk gizarte mailakoak ere badirenak, eta horiek bai liburuxkan azaltzen dira, beltzean, ez da, horri alde beltzak dira, bai. Beldurrak beltzetik ere asko duelako, baina era berean gero azalari eta erreparatuta, beltze zagertzen da nitzal hori bai, bazarazu, baina bestela kolorea da nagusi. Bai. Eta kolore moratua eta hori ere ez da kasualidadea izango. Ez, azkenean egia da kolore morea iruditzen zaidala indar asko daukan kolore bat, eta bueno, ba, azkenean baita ere feminismoarekin asko lotzen da, eta nik nire burua feminista kontsideratzen dut, eta feminismoaren alde asko egiten dut. Eta orduan, ba, bueno, azkenean iruditzen zaitela kolore bat pixkat, iluntasun hori eduki arren edo badaukala, ere esperantza pixkat, ez? Ba, bueno, feminismoan bezala. Ba, bueno, nahizta tristea da eta iluntasun asko dago gure gizartean, baina, bueno, badugula esperantza pixkat.
Eta gero letra horiak, bueno, eske diseinu grafikoa nik egin nuen. Eta hau ere bai, zertuk egin dituzu letrak idatzi, musika jarri, autoekoitzi, eta diseinua ere ere bai. Bai, eta letra horiek, ba, bueno, pixka simbolizatzen dute, ba, juntasun horretan egon daitekeen argia. Ze argia beti topatzen da, batzutan gehiago kostatzen da. Bai, batzutan kostatzen da, nik uste dut, baina azkenean jarrerarekin eta esperantzarekin beti aurkitu daiteke argia, bai, osea, egoera okerrenetan ere. Bai, ze egoera okerretaz ari garela, bai. 2022ak zuri gauza honik ekarri zizun, disko hau da, hoietako bat, ez da? Bai. Baina hasi, nahiko makur hasi zenuen, ez da? Bai. Ba, aitaren heriotzarekin hasi zenuelako, ez da? Eta abesti bat ere bada hemen esaten duzuna, ez? Nigan zaitut. Bai. Ez? Eta hor bai, pixka bat heriotzara baten berri ematen duzula, hileta bat deskribatuz, baina gero alaxe ez, ba, hementxe barruan dagoela. Bai, kasualidadea izan zen, ze, bueno, nik diskoa bukatu nuen lehengo urteko abenduan. Eta, bueno, bai, hasi nintzen konpoketak egiten, bueno, Pablo Novakin eta bar, eta justo nire aitarekin izketan, bueno, izan derrame batekin, eman zion derramea ostegunean, eta astelenean eginan izketan, diskoari buruz, eta justo iritsi zitzaidan, nigan zaituta bestiaren konponketa, eta erakutsi nion, eta esan zian, joe, polita da, baina oso tristea da, eta esan nion, hombre, eskeriotzari buruz hitz egiten du. Eta gero, pues hori, niri tokatu zitzaidan, hortik aste betera hil zen, eta tokatu zitzaidan, abesti horretan abestu nuen beldur hori bizitzea. Eta egia esan, nik uste dut eskerrak abesti hori datzi nuela, ze horrekin ja, ze bueno, niri heriotzak beti beldurra handia mandik, eta uste dut dela nire beldurra handienetarikoa. Baina eskerrak abesti horri esker, beldurra ez da jun, baina esan detena pixkat arindu da, eta bueno, ba, ikasten duzu pixkatera maten. Lagundu dizu ez. Bai, hori da. Esan duzu hori dara duzun beldurretako bat, beste batzuk ere badituzu, guztiok ditugu, bai, segurazki inor gutxi egongo da beldurrik ez duena, baina bada beste abesti bat ere itzuli izen burukoa ez, eta bertan ere hitz egiten duzu, ba, gustatuko litzaizukela kaso itzultzea ez, bai. Eta aurrura, beldurrik ez zuen aurrura izatea bai. Ez. Beldurrik ez zuen izango aurrarrek, baina ametsak bai, eta ametsak bai. Berba da, bai, ari zara gauzatzen, ez? Bai, bai, azkenean hori, osea, ber, beldurrak, hombre, pues, iluntasunari beldurra eta olakak txikitatik eduki ditut, baina egia da txikitan nintzela oso lotxatia, eta, bueno, gaur egun ere, baina gutxiago. Eta, baina hala ere, osea, kontsideratzen, joe, antzerkia egiten hasi nintzen txikitan, musikan ezaki zer, osea, nahiz eta beldurrak eduki, oso ausartan nintzen. Eta izan zen pixkat, omenaldi txiki bat egiteko baita ere, ilargi txiki horri, osea, beraren gatik izan ez balitz, nio hainen nintzelako hemen egongo. Bai. Eta batzuetan, beldurroi aurre egiteko laguntza ere eskatu behar dugula, ez? Bai. Ze norbera tanta bat da, itsaso baten erdian edo, baina tanta bat eta beste tanta bat eta gehitu ezkero uholdeak ere izan daitezke. Bai. Eta besti batean uholdeak bai. Izanekoan ere alaxe, ez? Nolait ere laguntzari eskatzeko beldurroik ere ez dela izan, behar beldurretaz ari garen horrekin. Bai, azkenean, bueno, disko honetako abesti guztiak abiatu iran ere beldur batetikan, baina denek ba ez dute beldur bati buruz hitz egiten, ez? Uholdeak adibidez, abiatu zen pixkat, ze, bueno, ni askotan naiz, homo, dakatenean arazo bat, gustatzen zain niri gestionatzea, dena ni, eta batzutan beldurra ematen dit kanporatze horrek. Eta orduan hortik anatea zen pixkat abesti hori, ze da, bueno, nire buruari egina berez konturatzeko laguntza eskatu aldela, eta eskatu behar dela. Horrek ez gaitula ez ahulago egiten. Hori da. Ez? Eta askotan gainera, zorionez, badugula inguruan ere laguntzeko preste egongo den jendea. Hori da. Eta luizu bai. Bat ere badela askotan laguntza hori ez probestea eta egitea, ez? Dena entzuk aipatu bezala, desberdin duz, zeintzuk diren norberaren beldurrak eta zeintzuk diren gizartekoak, ze bai. Gizarteari ere kantatzen diozu, gai sozialak eta ere hartzen dituzu, lehenengo diskan ere alaxe egin zenuen, oraingoan ere badaude bai. Batzuk, ez? Esate baterako zure emakumetasunetik abiatuta, ez? Bada kantu bat izen esanguratsua duena, txon gilo, bai. Ez? Non aipatzen den ba, batzutan batek emakume izateagatik beragatik ere ba, somatzen duela baita arte munduan eta bai. Kasuntan musika munduan ba, txontxongilo bat dela edo panpin gisa hartu gaitzazketela ez emakume izate gutxarekin. Ez? Bai, azkenean egia da, bueno, ba, nik bizi dudan arte estenikoen munduan egia da ezagutzen dituzula kasu pila, gertuko kasu asko, sexu abusuena, botere abusuena eta bar, eta azkenean gainera beti errepikatzen da perfil berdina, orduan neri horrek amorru gehi ematen dit, beldurra ere ematen du, ze azkenean horrelakoak gertatzen dira jendea konturatzen ez denean, osea esan nahi dut. Osea, pertsona bati denbora guztian tratu txarrak eskaintzen badizkiote konturatzen da igual hasieratikan, baina manipulazio bat baldin badago
ez da konturatzen horregatik txotxongilo. Eta neri beldurra handia horrek ematen dit, manipulazio horrek, osea nola, aldizuten manipulatu iritsi arte zuri abusatzea edo horrela, eta zu etzea konturatzen, igual norbaitek esaten dizun arte edo, eta horrek beldurra handia ematen dut. Eta gero horrek norberarenean ze erantzun izan dezaken, ez da? Ze gorrotora ere nahiko bide laburra gera dakioke bati, alakoak pasata gero ez, barruan alako gorroto bat pizten zaio, eta bai. Gorrotoari ere eskin jozo, ez di bat? Bai, bueno, azkenean gorrota bestiak hitz egiten du Euskal Herrian jende askok bizi izan duen gai bati buruz. Bueno, nik etxean daukat gai hori, nire ama torturatua izan zen, Guardia Zibilan eskutikan. Eta, bueno, azkenan ikuste dut, jende gaztean artean ez dela asko hitz egiten, osea, bai igual zirkulu batzuetan, bai igual gaztetxetan edo lako lekutan, baina ere ez da ezagutzen den errealitate bat, eta nik uste dut hitz egin behar dela, osea, tabu bat da, baina nik uste dut hitz egin behar dela, normalizatu behar dela, entzun behar ditugula kasuak, eta, ba, bueno, gutxienez ez errepikatzeko, ze pena, osea, pena bat da jende askok bizi duena bizi izatea. Aipatu duzu, beldurrak azaleratzea, bazela lan honen helburuetako bat, eta beste bat bada, eta lehenengoarekin alderatuta, ze esan dugu, hau ere zu zer horrek egin duzula oso osorik, lehen ere aipatu duzu zeharka, antzerki gintzan ere aritzen zarela, bai. Antzertiko ikaslea zara, eta zuzenean ikusi izan zaitugun bezala, alegin berezi bat ere ari zara, ez? Nolabait ere antzerkia eta musika biak uztartzen zure, ez dakit, Dr. Jekyll eta Mr. Hyde bezala, zuk ere bi alde dote dituzun, eta biak uztartuta ote zabiltzan, edo? Bai, osea, gauza da, interesatzen zaidan, dela asko lotura hori zen, nik, bueno, eukin nuen krisis pertsonal bat, ez nekilako nahi nuen musikatik anjun edo antzerkitik anjun, eta ja, antzerkia ikasten nahi nintzen. Eta konturatu nintzen, alnituela uztartu, eta diskonetan, bueno, diskoan bertan ja saiatu nahi zabesti bisualak sortzen, osea, kontatu ordez igual, sentimenduak zuzenean, kontatzen gertatzen den egoera, eta entzulari ematea askatasuna, ba, bueno, gera horretatikan nahi duena sentitzeko antzerkian egiten den bezala askotan. Eta gero zuzenekoetan ere, egongo dira, ba, bueno, egongo da kontzertua banatuta ataletan, lau edo bost ataletan, eta atala bakoitzaren hasieran egongo da, bueno, ba, besti, ez da, besti bat, osea, bueno, melodia moduko bat bestu batekin. Eta orduan interpretazioan ere abesterakoan jarri dute arreta, eta, bueno, ba, pixkat hortan dabil. Eta zuzeneko hietan ikusiko zaitugu, horri iruditan ahotsenean ikusi zintugun bezala, taldearen laguntzaz. Horri da. Horrein bakarka ere ikusi izan zaitugulako, zure gitarra gainean hartuta, baina oraingoan bai, bai, banda bat edo taldea osatuta zatuz. Bai, bai, esan izan da dena pixka dat, oza, super azkarra, ze karo, nik neri esan zidaten jotzen nuela ahotsenean, eta ez nukan bandarikan, eta esan nuen, bai, jarri, igual, jarri bartzea banda behiatzen. Eta, bueno, ba, kontaktatu nuen teklistarekin, Manukin, eta bere bitartez osatu zen taldea, egia esan denak dira oso profesionalak, osea, daukate behaien ibilbidea, osea, ulertzen dute pila eta erakusten didate pila bat, eta egia esan, justo batzauki genuen ensaioa, eta ez dakit, osea, nago super gustora behaiekin, eta bai. Bai, ze hor estiloan ere igertzen da, evoluzio moduko bat bada hola, ez? Orain arte soilagoa zen zure musika, gitarra eta, oraingoan elektronika puntu bat ere igertzen dugu, ez? Badela, eta horregia zer egin du, jantzi, borobildu proiektu. Bai, azkenean, bueno, nik disko hau grabatzeko edo jarri nintzen kontaktuan Aritzarregikin, eta, bueno, ba, Aritzei ja esplikatu nion ze estilotara jo nahi nuen, ba, pixkat elektronika sartu nahi nula, ze nik lehenengo diskoan enun elektronika nahi ezertako, eta goia esan nuen, ba, bueno, oain ja gogoa dakat elektronika sartzeko. Eta, bueno, ba, berak ja baitzen zuen Pablo Novoakin, Pablo Novoak ere landu izan du elektronika puntu bat ola indi estiloan. Eta, bueno, ba, azkenean Pablo eta Aritzen arteko, osea, nik batez ere indituta bestiak letra eta gitarrarekin melodiak eta bar, eta elektronika parte hori batez ere landu dute Pablok eta Aritzek. Beraz, etiketa bat jarri beharko genio ez, alakoren bat jarriko genioke ez, ba, indi puntuko, pop kutsuko, elektronikoa edo, ze etiketetaz ari garela, ba, gizuek gero, bada beste etiketa bat maiz. Batez ere gainera esan nuke emakumei jartzen zaizuena, ze bat batean olako olatu bat edo
badagoenean edo emakume talde bat bapatean juntatzen denean denboran eta espazioan iruditzen zaigu, begira, orain badago olako moda bat. Eta egia da euskal musikan ere, ba, kasualidadez edo, hori ere aztertu beharko genuke akaso, baina bai izango nuke alduntze bat edo egon dela, bai. Eta hor, ba, juntatu zaretela, ez? Zure antzera, ba, bost pasei, emakume gazte, bakarlari, aurrean jarri zaretenak, ez? Ba, talde batean edo itzalean aritu beharrean, ba, zuek zer horrek protagonismo hartu duzuena, ez? Horrek ere pixua, edo horrek ere zama, horrek ere beldurra ematen aldu. Neri beldurra baino gehiago egiten dit ilusioa eta alduntzen hau asko, osea, honi buruz asko hausnartu dut, ze azkenean nik uste dela esaten dezuna, ez? Talde batean, denak emakumezkoak baldin badira, bale, baina ja gizonezko bat baldin badago, gizonezko horrek eukiko du emakumeak baino presentzia gehiago, ze, bueno, gizartea hola dago, estrukturatua. Eta nik uste hortikan sortu dela, egia da Euskal Herrian dagoela tendentzia orain emakumezkoak ateratzea eta benga nire proiektua sortzen dut eta nik eramaten dut aurrera, ze da nik uste modu bakarrenetarikoa emakumeek benetazko ahotsa eukitzeko. Eta niri egia esan horren parte izateak, ba, bueno, ba, niretzako hori bat da eta polita da, ba, bueno, ikusten dudanean, jo, pues, duela gutxi hola jentzi artekatea duna be klasikoa ez dakiz zer, esaten, jo, eskike guai. Bai. Osea, atea behar dira. Zako orain hori bai, gustoko tokian aldapalik ez dagoela, eta, bueno, ba, zure ametsa betetzen ari zarenez, eta gauza positibo asko bai dituzula, baina nekezari izango da, ze esan dugu antzerkian, kantuan, diseinuan egibizarela, enpresaritzatik ere ikasiko zenuen, ze bai. Azkenean zuzer horri auteko izle egoteak, ba, badak iguzer daukan. Durangora ere bertan antxe egon zinen, bai. Ezta, zure postua hartu, pentsatzen dut hori ere ondo pentsatutako apustua bai. Izango zela ordaindutakoa ere bai, noski, eta antxe ezta, haundi hoien ondoan, erraldo hoien ondoan, ilargi izeneko gita birteko neska gazte bat, bai. Antxe. Bai. Bai, azkenean, bueno, bada askotan egin behar da lan psikologiko asko. Osea, azkenean, bai da sonek etxoa, bueno, nire kasuan ari naiz karrera bukatzen, agote FGA-kin ezakizer, lana ere egiten dut, pues, azkenean dia gauza asko eta gestionatzeko, osea, ez da erresa, ja, bueno, nik daukat nire ama aguantatzen abuela eguneko hogeita labordutan eta edozei momentutan ditzen diot, ama, agobiatuan agota. Eskerrak nire amari. Den esan dugu bezala laguntza eskatzeari, beldurrik ez bai, zela izan behar, ilargiz, zorionez hortxe dauzkagula. Ta... Bai, eta egia da, eta Durango egia da, ziren beldurra ematen ziala pixka, eta esaten un joe, osea, inbeste jende eta gero, osea, ba, bueno, neukan frentean zetak, orgulego, atzean, ETS, kasualidades denak izonezkoak eta jende gehien zutenak, eh? Baina, bueno, azkenean, esperientzia oso polita izan da, osea, nik agarria ere, ze, bueno, ondu nintzen hor, nire amaren laguntzarekin. Eta hainbeste egun, hainbeste ordu, ba, bueno, nikatu abukatu nun, baina oso pozik, eta espero dut errepikatzea. Hor ba, gaina feedbacka eta erantzuna ere jasotzen hasiko zinez, eta seguraski ba, badelako jendea, eta irakurri guzure zare sozialetan, ez, ba, bate nola aipatu zuen, ba, hotxe, ama erramaika urteko mutikoarekin joan, eta ba, ikusi zuela bere lehenengo kontzertua hotxenean ba, zure izan ba. Zela, ez, eta pentsatzen dut, ba, alako historioek eta batere asebeteko dutela, ez, esango dutela, bueno, ba, oain arteko lanak eta nekeak bintzat balio izan du alako momentuak ba. Bizitzeko, ez? Bai, azkenean, bueno, nik ez bilatzen ere ez. Nik bilatzen nire musika norbaite iristea eta pertsona bat ila usatzen bazaio ja nipozik nago. Eta bueno, ba, olakoak politak dia iristen dienean edo etorrizitzean aur bat usatzen zaio lan nire musika eta gaina deitzen da ni bezala ilargi eta bizena dauka ere ni bezala rizko bat daga. Behi da, ze aipatu ganezun gainera alako izenarekin bat artista izateko jaioa da. Ilargi ez izeneko batek ba, zer izango da ba, artista. Ez? Bai, edo beti ilargian ere. Baitane, bueno, baina ilargian edo tere goza polita da. Bai. Eta ilargi amandreak daukan xarma hori inor gutxi dauka. Zuri orain tokatzen zaizuna da xarma hori defendatzea zuzenean eta bai. Zuzenekoetan hor txasiko zara ez da, lehenengoa ilaren 28an izango dugu. Bai, da, Amorebieta etxanun, egin dutela festival bai, duko oso bat. Oso jaialdi interesgarri bat, bai. Antzuzen ere, ba, belaunaldi gazte horri, zure antzera, ez, hortxe hasi berritan edo zabiltzaten hoi, aukera bat ematekotan, musika gaz. Bai, deitu ziaten nola, eta jo, ilusio intzidan, eta ikusi banean kartela, ze jo, bat ze ondo, ze jende gazteak inola. Eta gero, gehieta behatzean egon gonaik, herrian, etxean. Bizka orkesten lezon, hori eta horrek ere ardura emango du, ez? Bai, horrera, bai. Bakizu, gero, kalean oso etxean, ontsu esaten digute eta etxekoak ez dakit batzutan zorrotzagoak ez dute diren izaten. A ber, ze gertatzen da, baina, bueno, ilusioakin, jo, gaina gezala, ni hasi nintzen hor, antzerkia egiten hor hasi nintzen. Eta gaina guatzen ez, nik txikitatikan beti nahi nun inantzerkiaz, edo musika edo, beti nukan artestenikoetan nola interes berezi bat.
Eta guatzen naiz iserka zela ludoteka moduko bat aste santuan. Junintzela behin, ba, eukiko nitun lau urte edo bost edo. Eta junginela eskurtxe moduan auditoriumera, dela, pues, bueno, lezoko antzoki horretara. Eta ego ginen estenatokira eta pintxatu nuen joenik. Igo nahi dut gehiagotan, osea, nire barne, hola, dakat, momentu hori, eta gero igo naiz. Ba, begira. Zenbaitetan. Beraz, beldurretik bezain beste badauka ilusiotik eta ametxetik ere. Bai. Eta zorionak, zorionak bai lanaren gatik, eta bai beldur horiekin parez pare aurre-aurrean esateagatik. Hemen nago, eta haiekin dantza egiteagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Aste honetan, eguraldiari begira goden horretan, odeiei, lainoei begira ari gara, ea zenbateko euria, zenbateko elurra botako duen, baina olakotan, eguraldi kontuekin askotan gertatzen den bezala, axalekoarekin geratuko gara, eta ez gara ohartuko akaso, eskerrak batek argia jarriko digula, benetan den-dena odeien gainkaldean sortzen dela, bertan sortzen direla, gero gurera erortzen direnak, eta inzuzen ere, bide hori arakatzeko asmotan, Bertolarrietak eta Sandra Garaioak atera dute liburu hauxe Txabapartaren eskutik, odeien gaineko galdean. Arratsaldeon, Bertol. Arratsaldeon. Zer moduz, ongi? Ongi, ongi. Ongi, giro makurronekin hementxe, bai, epelea bai. Nobeto. Ja, bidean geratu nez, baina. Bai, ez da. Bai. Eta non geratu zara, ez leku batean, ze... Hortxe, jarri dira zu. Zuen protagonistari antzeko zerbait gertatzen zaio, ez da? Bai, Leire izeneko protagonistak, ba, bere bikoteak bere buruaz beste egitea erabaki, eta dolu hori, ba, badakigu, norberak askotan ezin jakin nondik eramango duen doluak berak, eta batzuetan ba, toki xelebre batzuetara eramaten gaitu, eta esango nuke ba, Leireri ere alaxe eraman diola bere doluak, ez da? Gutxien esperoko duen ez toki batera. Hori da, ez, bai, azkenean ba, bere mineak sortutako ba, zea horri, olatu horri, ba, buelta eman nahian bidaia bat abiatzen du, Leirek, helburu konkretu batekin, baina helburua baino gehiago aitzakia bada. Eta bueno, ba ezinean bidaia horri ba nolabait ba hasi berritan uko egin beharko dio eta non uko egin ba aldan tokian eta topatzen duen lehenbiziko lekua izango da gasolindegi bat. Bai, batzuetan distantziak ere laguntzen duelako, ez da? Norbera bere ohiko tokian geratuta, badakizu, galderak ere ikaragarri izango direla, oroitzapenak ere bai, ba, alako toki horrek, alako oroitzapena ekarriko dizulako, eta batzuetan distantzia fisikoa eta emozionala biak parez pare izaten direla, ez? Bai, eta azkenean, askotan bideiatzea ez da bideiatzea bezik eta ies egitea, ez da? Eta nik uste, ba, kasu honetan Leireri irren zaion hori dela. Ez du bideia bat egin nahi, ies egin nahi du, dagoen tokitik, dagoen ingurune horretatik. Eta zilegia ere badan noski, ies egitea, batzuetan iruditzen zaigulako ausardia eta adorea behar dugula, ez? Eta esan ere alaxe esaten diogu jendeari, ez? Animo eutxi horri eta gogorrarenak egin behar dugu, eta ez duela zertan, ez? Norberak ere, auskorrak ere bagarela eta hori onartzea ere badela. Oski, auskorra garela,
dena gara oskorrak ez da, eta orduan ba, olako dolu prozesu bati bere distantzia da bere denbora eman behar zaio, ez da, eta bakoitzak ikusi behar du zein dain berari dagokiona, ez da. Hori da bat Leireren historioa, baina beste historia bat badare liburu honetan biltzen dena, ezta? Bai. Benetan pertsonai berezi batena, Fernando Rusena. Aha. Eta Fernando Rus bada edo zuek beintzat izen hori jarri diozue. Bai. Artikora joan eta artikoko puntu geografiko hori, ez, bilatzea bakar bakarrik bere kabuz, hortxe 800 kilometrotan joandako laguna, ze puntu hori ez leku hori edo hori bada leku bat, leku oso kuriosoa da, bai. Ze azken finean da planetako punta. Tokirik punta, hori da, punta, eta bertatik, lehen esan dugun bezala, norabidean nora joan, aukera bakarrak beti denak dira, bera, egualdera, ze gorago ez dagoa zupaterik, ez? Hori da, ez, orduan, bai, bi historio paraleloan kontatzitu dugu, eta bigarren hori da inxusen, ba, Fernando Rus deitu diogun, ba, aventura zale honek egiten duna, ba, tierra firmeko azkenengo puntutik hasita, ba, hori, iparpoloko puntaraino. Eta, hori, itxasoa da, itxaso gaineko izotza da, eta orduan itsaso gaineko izotza nola dan moitzen nahi da. Nola bait, ba mareen eta haizeten arabera. Orduan iparpoloa bada puntu konkretu bat, baina da helmuga bat nola bait egiten nahi denarentzat moitzen nahi dena, ez da. Bai, zezu ustez toki batean zaude, ez? Izotz gainean zaude, baina izotz hori mugitu bada, hori da. Zeunden tokian edo ustez zeunden tokian ere ez zaude. Hori da gertatzen zaiona momentu konkretu batean, ez? Denda kanpin denda jartzen dugu pasatzeko, baina urrengo egunean ez dago geratu santoki berean, baizik eta atzerago bere helburutik atzerago, ez da. Eta gainera hori egiten du bakarka. Lehen aritu gara, laguntza eta eskatu behar izaten dela batzuetan, baina norberak bakarrik egiten duen horrek ere ematen dio beste pixu bat abenturari, bide horretan abiatzen da, jakinda horrek are gogorrago egingo duela bide hori. Hori da, bai, eta gero gainea hori, ez pixka bate honekin adierazen egin duen metafora moduan, bakarkako bide hauek egiten dienak, doluarekin loduta daudenak, eta batzutan aurrera egitea da gure helburua, baina batzutan nahi gabere atzera egin beharra da gola, ez da, eta horreko indiken da gehiago zaildu egiten du, ez, orduan, dolu prozeso honen nola baiteko zaitasunaren metafora bihurtzen da, ez, bigarren historio. Bai, hain zuzen ere bakardade horretan horretik aurrera egiten duenean, bapatean alako pinguino bat topatzen duenean, sekulako postara ematen duela, ez? Hori da. No, pinguino bat ere badago hemen. Hori da, eta ez da, bakarrik sentitzen, ez? Hori da, eta eramangarriagoa egiten zaio guztia, ze momentu hortan gainera esaten du, bueno, gaur, 19°C-petik. Esan ez bezala, honezkero ja pinguino alboan baldin badut ere, hotzak ez dita inbeste inporta, ez? Horrela ikusita, pentsa ezakegu hotza handia dela, baina ari di, bueno, gaur 19°C bakarrik. Hori da, baina gero ikusuko dugu era berean, hotz hori benetan bere etzaia dan hasieran, gero bero edo esain hotz bihurtzen denean bere kontrara eta ere nola joan daiteken, ez da. Claro, esan dugu Leirek abiatzen duela bide hau, bere bikoteak bere buruz beste egin duenean, eta ba hortxe, oroitzapen bila eta azalpen bila ere askotan, ez, jotzen dugulako, ba, hildako pertsona horren iragana eta aztertzera, eta hor bilatzen du edo topatzen du, bain zuzen ere, abentura zale honen berri bazuela, bere bikoteak Ikerrek, ez, bai. Eta miresten zuela, hain zuzen ere, eta horri ikusten du, ba, argitxo bat pentsatuta, bueno, ea horre ere azalpenik topatzen ote duan, ez? Bai, no, nola baite ikusten du Leirek historien hasieran, ba, abentura zale horrek alako abentura handia egin eta gero 30 urte beranduago bere buruaz beste egin zula baita, ez da, eta horren ikusten du, bere bikotekideak artikulu bat daukala abentura zale horrena, eta zaten du, igual hemen lotura badao, eta, bueno, igual ez dago, baina berak aitzaki hori abiatzen du bidaia abiatzeko, ez da. Haiz, spoilerra egitearen beldur ginen, baina hain zuzen ere hori ez da, azkenean abentura zale honek, Rusek, bere bide horretan, bere abentura horretan, eskapadak ere egin izan ditu, eriotza gertu izan du, ez, birritan bintzat bai, eta saiestu du, eriotza, salbatu da, bai. Eta horrek pentsarazi dezake, ba, bizitzari gogo gehiago zelduko diola, ez, eriotza ingertu izan duenak. Bai. Eta gero zer, eta zuk ies egitea lortu bai, baina azkenean zu jarri eriotzaren besotan eta zuk zer horrek, ez, bukatu zure bizitza. Bai, pixka bat kontraste hori dago, ez, nola bait, olako indar, buruko indarra daukan pertsona bat, non, 800 kilometro oinez bakarrik artikoan egiteko gai den, gero 30 urte beranduago ze gertatu daiteke, olako indar mentala daukan pertsona bati ba bere buruaz beste egiteko, ezta? Orduan ikusi dezakegu horrekin, ba, depresioa edozein gertatu daiteke gauza badela, ez bakarrik
ba, kaletar normal bati, bezik eta baita ere goi mailako abentura sale bati, 800 kilometro oinez iteko gai dana artikoan, ezta? Bai, ze metaforekin asmatu duzuela begibistakoa da, ez odeienean bakarrik, eguraldikoak izan da zer esango dudanik, baina bestela ere, ze momentu batean hori da artikoan dagoenean ez, aipatzen du, inguruan kanalak dauzkat, kanal beltzak, ur beltzako kanal asko dauzkat, eta batetik bestera jauzi nola egin, ba, zubi bat edo falta ez. Ikusi ikusten dut hor dauela, nora egin beharko nuken saltu, baina zubirik edo modurik ez dut bat topatzen ez. Hori da ez, eta batetik daukagu bere historia bakar-bakarrik da ona, eta bestetik daukagu Leire bakar-bakarrik da ona, baina pixkanaka, gasolindegian, bertako ezagunekin soziabilizatuz, buelta ematen hasiko zaiona bere doluari ez. Claro, eta hori da, bertak biltzen zaizkio edo gerturatzen zaizkio, ez ezagunak. Hori da. Batzutan ezagunak direnekin gehiago kostatzen zaigu, ba, eskature gehiago eskatzen diolako exigentzia, ez? Honek ongi ezagutzen dauenez, ba, ta ezagutzen ez gaituenak berriz, ari ezin eskatuko diogu, ba, ez gaituelako ezagutzen, eta behar bada, askeago sentiture bai, arekin hitz egiteko, ez? Eta bida, bai. Ba, hau pasatzen zait, eta... Bai, eta askotan ez da arazo bat konpontzeko bidea, ez da arazo horri buruz hitz egitea, nahikoa da, alboan egoteekin, ez? Eta Leireri gertatuko zaiona da, gasolindegian topatuko itunez ezagunak, ba hori eskeniko diotela, ez dakite zein den bere erasoa, baina pixkanaka bere alboan egotea. Bai, eta aterpe eskaintzen ari zaizkio, garbi dago, aterpe fisiko eta bestelako ere bai, ze esate baterako gau bat dena, azkenean beste bat, eta beste bat, eta beste bat, ba, badoa egonaldi hori ere luzatzen, ezta? Bai, bai, azkenean Leirek, ba hori, ba, ez dauka atera biderik, geratzen da gasolindegian, ba, ez ezin dulako aurrera jarraitu bideierekin, baina gau bat pasatzen da, ikusten du, oraindik ere ezin dula jarraitu, bi gau pasatzen dira eta ezin dula jarraitu, eta pixkanaka, ba, gasolindegi hortako ez ezagunak, ba, bere familia txiki bihurtuko zaizkio, ezta? Eta horrek emango dio indarra nola bait, buelta mateko bere goerari. Ilargiren lanean aipatzen genuen beltasunak bazuela, ezta, beldurarekin lotura. Hemen ere marrazkiak Sandrarenak dira, zu tekstua jarritakoa da, baina ikusten dugu horrekin ere jokatzen duzuela, ez? Beltasuna bada noski, eriota beltza ere badelako. Baina horren barruan kolorea ere desente du eta kontraste horretan gainea kolorea are koloretsuago bihurtzen da. Bai, baina Sandrak erabili ditu kolore hotz horiek, ezta? Ba, bueno, pixka bat Leiren egoera emozionala ba, adirazteko eta, bueno, nik uste eta asmatu dula bete-betean, ezta? Eta gero, ba, pixka bat, kontraste hori bilatzen da gasolindegiko estenetan eta artikoko estena ia txuri garbi horien artean, ba, badago baita ere kontraste txiki bat, ez? Bai, eta pertsonaiak ere alaxe marrazten ditu, ezta? Lau zertzela darekin, ikusten dugu ez daudela kargatuta, nahiko oinarrizkoak direla, baina eraberean lortzen dute alako espresibidade. Bai, bueno, Sandraren lana ikaragarria da. Nei gustatzen zait, komiki asko hartzituzu gaur egun dendetara jutentzea, eta irudi guztiak igualak irutitzen zaizkit asko ordenagailu bidez egindakoak. Sandrak estilo propioa dauka, eta hori ez dago patzerik. Eta gainera, gustatzen zait, nei behintzat, gustatzen bazaizu, eta gainera estilo propioa, eta berezia, eta desberreina, eta originala bada, ba, ezin da gehi eskatu. Abantaia bat izan duzu gainera Bertol, ze bestela bokadioak jartzen dizkiote, eta bokadioan hor mugatua duzu tokia zuk teksturako ere, hemen bokadiorik eta alakorik ez dugu ikusten ez, gehiago dira laukitxoak edo, ez, bineta bakoitzen ondoan doazenak. Ba, hor sorte izan gendun, ba, bueno, biak elkarrekin laniteko aukera izan gendula, eta orduan, ba, dena planifikatu gendun elkarrekin. Orduan, ez da golen da bizit testua idatzita eta gero bera marrazuta, ez, biok elkarrekin pentsatuta dago, storyboarda eta testua eta dena, eta orduan, ba, nik uste dut elkarlan horrek, ba, gero, ba, igerriten dela, ez, emaitzen. Eta hizkuntzak ere ikasi dituzu? Atal bakoitzeko edo, ez da, hor tarteka ikusten dugu, alako izki batzuk badaudela, japonieraz esatera ni joan, baina, hola, estilo hortako letrak, japonieraz dira, ez da, eta gero jugen bezalako hitzak, alakoak ere tarteka badaude, eta hoien gaineko azalpena ere gehitzen diozue. Bai, batzuk esan digute, kapitulu itxura ematen diotela, ez dira kapituluak, gero, novela grafikoen bukaeran ikusten da zergatik dauden horiek hor jarrita, baina da, pertsonaia batek, ba, alako japonierekiko bat du olako miresmena edo, eta horren horrek nola bait biltzen ditun Japonia asko hitz bereziak dira hori. Eta pertsona hori da Bertolen alterregoa edo? Ez, agure bada, zean dagoena. Gazte izan da batzuk ere agure badira, Bertol? Bai, izan liteke, agure izan dara alterregoa, baina ez. Egia da gainera Japoniarrek ere badaukatela gai hau ez eta aritzeko ikuspuntu benetan berezia, ez? Jugen aipatu dut, baina esate baterako hausizango litzake bizitzaren zentzuaren misterioa eta gizakien sufrimenduaren
edertasun tristea. Hori da, ez, nola, polita da, nola japoneriazko hitz bakar batek alako azalpen luzea behar duen beste hizkuntza batean ulertzeko, ez da. Bai. Eta alakoak gehiago ere badu, ez, ba, boketo, begirada galduarekin, so egitearen artea. Ez? Hori da, bai, bai, bai. Artea ere bada hori, eh? Begiratu galdua izan talare begiratzeak, bai, eta... Bai, bai, bai. Eta gero oso bat zetorren, ba, bueno, pertsonaiaren egoera emozionalekin, da orduan, ba, bueno, hor txertatu genitun horregatik. Bai, ze azken finean, liburu hau badator, helburu batetik, ez? Eta pentsatzen dut hor juntatu zinetenean, Sandra eta zu, ze zu orain arte, beste esparru batzutan ere bai. Ikusi eta irakurri batez ere irakurri izan zaitugu, bai. Ezta? Aurreta gaztentzako literaturan aritu izan zara, azkeneko eleberrian ere helduentzako salto egin, bai. Ez? Eta bai. Hor ere ibili zara beste gai hauetan, baina komikian hau duzu lehenengoa. Bai, bai, bai. Txirrinta, bai. Eta txirrinta hortarako bide laguna proposa bilatu, eta bai. Gaia lehendik bazenukan, edo aldrebez gaia joan da. Ba, ez, gai bat neukan, ba, hori, artikoko abentura hori topatu nun, ba, bueno, benetan gertatutako abentura bada. Hori, izena aldatu diozue, baina abentura bere hor. Hori da, bai, bai. Baina hori benetako abentura bada, eta benetako abentura hori suizidioarekin lotuta dago, eta hor dut horrek usin nun bazegola historio bat, kasu honetan oso bizuala irutzen zitzaidana. Eta, bueno, Sandra ezautzeko aukera izan nun, proposatu nion, gidoiaren alako zirriborro bat, ez erroa indik idatzi gabe zehona, gustatu zitzaion, eta hor abiatu ginen. Ba, eta bidean gainera aritu zara ere, eta alaxea aipatzen duzu ez da, suizidioarena gaia oso gertukoa izan duten hainbat lagunena, ez? Bat ba, hemen etxiontako ba. Lankideak eta lagunak ere baditugunak esatu. Ba, ba, bai, ba, bai, bai. Hori sorte izan deu, ba, bueno, ba, badagoela jende bat, ba, hori zabaltzen nahi dana, ba, beraiek bizitako ba, esperientzia, eta nolabait tabuarekin usteko helburuarekin, eta guk ere pixkat helburu hori ba, baken duen, ez? Ez eta hemen guri intezde zitzaiguna historio bat kontatzea zen, baina, bueno, ba, bide batez, ba, suizioa eta suizioaren doluak dakarren ba, tabuarekin ba, hausten laguntzen badugu, ba, ongit. Ba, ze hor beti egon izan da ez tabai da hori, ez? Itzegin beharrote zen suizidioaz, pentsatuta horrek ba, bakarren bat animatu dezakela, ba. Edo benetan isiltasun hori ote den, ba, ba. Animatzen duena. Ja, bueno, nik uste gaur egun garbi da, hola, ez, horri buruz, itzin inberdala, beste gauza guzti buruz bezala, depresioa, ba, jende asko, eta, bueno, pandemiaz geroztik, ba, asko zabaldu dola ikusi dugu, eta horrek izan ditzaken ondorioak oso larria diala, ordun, ba, derrigor horri buruz, horri heldu inbertzaiola, eta landu inberdela gai hori beste guztia bezala, ez. Eta lako modu koloretsu eta atseginan baldin bada, hobez, da? Hori da, ez da, gero zegu saiatu gera, ba, ematen, ba, esperantza aire bat, ez, nahiz eta oso ba, gauza tragikoa izan, pertsona baten suizidioa, eta dolu horrek ere daraman mina gainditzea, ba, ez izan nola nahikoa, ba, saiatu gera ba, komikiaren bukaera aldean. Nola baiteko ba, argitasun bat ematen, eta izan da hila bidaia bat, ilunetik hasi, baina argi printza bat erakusten duna. Ez da. Odeien gaineko aldean eta zari gara, baina euskeraz ez ezik, gaztelaniaz eta frantsesez ere argitaratuko duzu, ez da? Hori da, bai. Oraindik ez, baina bai, urtarrilea bukaerako edo, ba, bai. Ze horri tordu garrantzitsua daukazu, eh? Bai. Komiki gintzaz dakitenek badakite, Anguleman izaten dela alako azoka bai. Berezi bat, ez? Bai, eta bai. Bertan izango zarete? Bertan izango gea, bai, ba, frantsesezko bertsioa aurkezten, eta bueno, ba, gustora gaude, ba, ba, beste hain ba, beste bi hizkuntzaietako ba, irakurleak ere, ba, iburu asko artean izan ahal izango dutelako. Gide egintzan, sariak ere asko irabazitakoak zara, ez? Bueno. Kafe, bai, bai, bakarren batzuk, bakizu. Bai. Olakotan lotxa ematen digu, bai. Baina bai. Bestelako gaietaz eta aritu behar den bezala, norbera bere burua zaritzen bai, bai. Erikasi behar dugu, bertan. Bazara, hainbat irabazitakoak, liburuak ere bai aipatu ditugu batzuk eta buruan urrungoa, zer, ze erronka daukagu, bai. Ze bazara zu erronka zale? Bai, bai, bueno, ipuin liburu bat daukat, ja hor erdi bukatuta, eta hori daukat urrengo helburu bezala, baina gero ba, antzerkiari heldune diot. Ba, daukat ilusioa, ba, obra bat antzestokian ikustekoa, eta hori urrengo erronka berezi bezala hoxe daukat jarrita. Ba, bakizu, nun aurkeztu beharko den, eh? Hemen izango gara eta zure zai. Momentuz behintzat hori xe, egunotan denok odeiei begira egongo garen bezala, jakizue, odeien gaineko aldean hasten dela dena, ze bertan hasten da dana, ez? Poxpoloa, bai. Dena aipatu dugu, ba, Sandrarekin juntatu zinenean eta piztutzela bai. Liburu honen poxpoloa, bai. Eta askotan, ba, gero etortzen diren arazo hoien eta poxpoloa non dagoen, jatorria non dagoen jakitea importantea da, eta jakin nahi duenak, odeien gainik aldean ze gertatzen den, liburua irakurri dezala, ez? Hori da, Berto, hori da. Gu jakin badakigu, eta orain irakurlek ere asmatu dezatela. Eskerrik asko, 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 e
Top Post. Gaztea zerrenda. Vamos a engañarnos. Bosgarrenean. Berriz ere, indarra galdu du Zea Maizek Corazón de Tango moldaketarekin. Podiumetik atera diren arren, bost kantu gogokoenen artean jarraitzen du Anonli piezak. Laugarrenean, Kim Petras eta Sam Smith. Zuek emandako babesak eragina izan du eta oraingoan podiumeraino iritsi da Ixa Sakara. Hirugarrenean, ez gara betirako. Lidergoa utzi duten arren, aste honetako zilarra beraiena da. Bigarrenean, David Guetta eta Bibi Rexha, I'm Good. Denbora gutxian izugarrizko gorakada izan du gure zerrendan eta aste honetako urrea Olaia Inziarterentzat. Lehenengo postuan B klasekoa. Top Gaztea. Larun batero amaiketan, Oian Bega eta Oizeder Maioren eskutik, Top Gaztea zerrenda berria. Zanare esaten eri ginen, Ane ez dela gertu. Nola ez dela gertu? Ez gaur eta ez atzo, eta joan zen astean beste irutan. Ba, ikusi duzu, aste honetako Top Gaztean ez dago. Aurki egongo ote da Shakiraren kantua, saiatu gara gu, horren berririk ez ematen, iruditu zaigulako gehiegizkoa ere bazela, baina karo, gaiarekin gaur bat zetorkigun, eta ziortzak arrantza, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ez da bai da, piztu da, bai redakzioan, bai makillaje. Batzuk diot, Shakirak oso ongi egin duela egin duena, emakumeen ahalduntzarik eta bat ere badelako, nolabait mendekua hartu duela. Beste batzuk diote, ez duela jakin behar bezala kudeatzen. Adarrak azkenan jende askori jarri izan dizkigutela, eta goie batzutan onartu egin behar direla, eta ja iritsi garela puntu batera, nun erridikulotik ere gertu egon daiteken, ze gero pikek ere badakigu, erlojua atera duela, kotxe atera duela, eta azkenean, helburua ona izan bazitekeen ere, igual urruti egira ez dute den joan kontua. Zu psikologa izan da, ez dugu ikuspuntu komertzialetik eta hitz egingo, ze jakina da, abesti honekin ere diru asko irabaziko zuela artistak, gero zorra ere dalako xamen dauka haziendarekin ez da, baina zu gorla ikusita ze ustu duzu, eta erantzun egokia izan dela maitasun historio bat bukatzeko? Bueno, a ber, nik uste eta azkenean bikote banak eta bat ematen denean, umeak hor baldin badaoz, kontu zibili behar direla bi aldeak bata bestea ez kritikatzen. Zer hori nahiko itxusia da, azkenean umeek entzu behar dute amak aita kritikatzen duela edo kontrakua ez, eta azkenean bata besteak kritikatzen duenean umearen uneko 50 kritikatzen da, oza, azkenean umeak baduzke bi alde horiek ez, orduan hori da nahiko motza, nahiko itxusi gelditzen da, eta orokorrean banaketak ematen direnean beti saiatu behar dira bata bestea kritikatzeara, ze hori ez da bat ere egokia, umeek ez dute hori zertan entzun behar, eta hori... Eta gero alduntzearekin ez da hilotura ondirik izango duen, esaten duenean ez da, las mujeres no lloran, las mujeres facturan. Bueno, uste dut ez daukala zer ikusirik azkenean, ez da, bueno, kapitalismo gizarte batean ematen dugu hori izan behar dela helburua, baina gainera emakumeen inguruan hitz egiten badugu nahiko itxusia gelditzen dabe bai, emakume bat, beste emakume bat kritikatzea ez. Jakin da gainera, hirugarrenak kasu hontan ez, gerora etorri den emakumeak inongo errurik ez duela. Hori da. Azken finean bera eta bere bikotearen arteko arazoetan biek izango dute zer esanik, gero hirugarrena gero etorri bada. Hori da. Orduan, horra aipatu duzu eta lehenengo zertzelada eman diguzu, aurrak eta umeak tartean baldin badaude, haiek dira berezik zaindu behar direnak, ez? Bezi. Baina, kasu horretara iritsita, alegia biok badugu maitasun historio bat, eta maitasun historio hori bukatu eginda. Arrazoia bat edo beste izan, kontua da bukatu egindela. Orduan, hor nola jokatu? Claro, lehenengo pausua normalean izaten da onartzea, ez? Eta askotan pauso hori izaten da oso oso zaila, ze pertsonak askotan ez da onartzen. Eta batzutan pasatzen dena bebai da, haien erlazioa ez dela asko aldatzen. Orduan imaginatu, haien arteko komunikazioa mantentzen dute, beti mantentzen zuten bezala, eta orduan ez dagoen besteko alderik, eta pertsonari kostatzen zaio sinistea, berez bukatu dela ja erlazio hori, oraindik ere daukatelako betiko komunikazio hori. Eta batzutan ere gertatzen delako batek bukatu nahi duela eta besteak ez. Claro.
Eta orduan, hor, bukatu nahi duenak jarri behar ditu mugak. Ze, ikusita bestearentzat azkenean, batzutan erlazio bat uzten denean, ematen du maitasun askotan droga baten antzekoa dela, ez? Orduan, utzi nahi ez duenak, nahi duena da izan bere dosia. Orduan beste. Engantziarekin zaitu. Claro, orduan bestea saiatu behar da. Nez eta jakin horrek mina egingo diola. Ze, zure aurran dakoazun horrek esan baizu, nik ez dut zurekin segin nahi. Eta zukadare segin nahi baduzu, badakizu hor galtzeko asko daukazula. Claro, gauza da urko azkenean pertsonak nahi duen ez berreskuratu lehen zeukan erlazio hori, borduan berarentzan naiz eta jakin gaizki pasatuko duela, ikusten duen ez bueno, ba, zerbait ematen diola, edo komunikazio bat dagoela, borduan laguntzen di azkenean garunak egiten duena hor sortzen ditu bere ilusioak, ez? Eta orduan ez duen ez moztu nahi edo oso gogorra edo mingarria denez azkenean erlazioa guztiz moztea, egiten duena da bere burua engainatu azkenean, ez? Orduan, claro, badaki gaizki pasatuko duela eta badaki gainera ba, elkarrizketa horiek mantentzen edo egunero hitz egiten beste pertsonarekin hori guztia mantentzen bada azkenean kostatuko zaio gehiago erlazioarekin moztea. Baino, ba, zentzu batean hor dago beti esperantza. Eta hori izaten da lehenengo arazoa, ez? Bai, batzuk badira nahiago dutenak bere mutil edo neska lagun ohia ez ikustea, eta beste batzuk nahiago dute ikusten jarraitzea eta lagun onak izatea, ze hor beti aipatzen da, ba ez da posible gero lagun onak izatea, edo bai? Bueno, nik uste dut posible izan daitekela, baino ja sentimenduak edo lehen zeuden sentimendu horiek tartean ez daudenean, ez? Azkenean ikusi behar dute bi pertsona horiek maila berean daudela. Ze pasatzen da, pertsona batek nahi badau berreskuratu erlazioa eta bestea, ez? Ba, berreskuratu nahi duena hor mantentzen da, bueno, ez dago maila berean. Orduan ikusi behar dute, aber bi pertsona horien arteko erlazioan benetan pare dauden edo ez, ez? Bestela pertsona bat galtzen dago. Orduan, hori lortzen dutenean, ba nik uste dut hortikan aurrera lortu dezaketela nola ez, ba laguntasun bat izaten. Baina hori etorkizunean, momentuan berotan, claro, lehen dolua zari ginen. Dolua eramangarriagoa egiteko edo errezagoa egiteko zer da hobe? Dena jakitea edo justu jakin behar dena jakitea. Alegia, nik zu utzi behar bazaitut, dendana kontatu behar dizut, edo minik ez egite aldera esango dut. Bueno, kontatuko dut erdia. Claro, gero beste erdian egongo da susmoaren itzala. Eta batzutan hori esandako guztia baino mingarriagoa eta pixuagoa izan daiteke. Gauza da zelen topatu horbe bai oreka, ez? Batzutan pasatzen den, ulertzen bat dugu lehenengo fasea edo lehenengo egin beharra daukaguna erlazio bat uzten denean dela onartzea, benetazkoa dela ja apurketa hori ematen dena, batzutan pasatzen da, ez baditugu jasotzen behar besteko arrazoiak, batzutan garunak ez dau sinisten guztiz bukatu dela erlazioa, ez? Imaginatu, bukatu da eta bukatu da. Danen galdera izango zen, baina zeba, ez? Orduan garunak behar du jakin, oza, gure garunak behar du ia izan zerrenda bat, arrazoien zerrenda bat, zergatik bukatzen dena erlazioa, ez? Bestera, beti dago hor zalantza. Orduan, oso argi usten badago, horregatik batzutan pasatzen dena, da, bikote apurtzen denean, beste pertsonak hasten duenean erlazio berri bat, hor argi ikusten da mosketa eman dela. Eta orduan batzutan errazten da, beste engantzatuta dagoen beste pertsonarentzat, izan daiteke lagungarri ikusten duelako berez azkenean benetan bukatu dela erlazio hori, ez? Orduan okerrena da batzutan hasten garenean arrazoi bila, ez? Eta esaten duzunean, ze pistarik, igual pistak izan dituen eta nik ez nituen ikusi, ez? Eta hasten zara iragana errebisatzen. Eta esaten, alakoan hau esan zidan edo hau egin zuen, horrek ere laguntzatik gutxi, kalte gehiago. Bai, claro, gauza da, normala da, eta azkenean pasatu behar dugu, bai, azkenean garunak ulertu nahi du egoera, eta orduan hau heriotza den gauza bera pasatzen da, derrepende bat batean edo lehen komentatu duena, ez buruaz beste egiten badau, ba, olako eratan normalean garunak egiten duena da, bilatu aurreko pista horiek, eta bikotea bukatzen bada, eta ematen bat zuen, bikotea zegoela oso ondo, orduan garunak ez da ulertzen eta atzera bota behar du. Hau da, imaginatu eleberri bat irakurtzen zaudela eta ez duzu ulertzen zeba pasatu den ez dakizen giro, eta orduan bota behar duzu atzera. Pasatzen da, ez da ona, ez txarra, baino bai, ikusi behar dugu azkenean horrek energiak entzen badigu, ikusten badugu hor gaudela etengabe pentsatzen ze pasatu zen, zer esan zigun, eta gaudela energia galtzen, hor bai ikusi behar dugu zelan jarri frenoa eta zentratu gaur egun pasatzen ari dena dela, erlazioa bukatu dela eta egin beharko dugula gura gura. Baina tentazioa izanen da mendekua bilatzearena. Alegia, zuk min egin didazu, utzi egin nauzulako, eta orain nik nolait ere mendeku bila hasiko naiz. Pentsatuta, ea nola itzultzen diodan, berak egin didan mina.
hortaz nola libratu. Ze tentazioa egon badago. Claro. Claro, pentsa, lehenengo egin beharra baldin bada onartzea bukatu dela, bigarrena da kudeatzea agertzen diren emozio horiek. Eta egia da batzutan agertu daitekela amorrua. Eta amorrua agertzen denean agian egin nahi dios min, edo mendeku bat bilatu, nik uste pertsona ikusi behar duela. Bueno, maitatu baduzu pertsona hori, jazta utzi asketaz jarraiturretan, ze azkenean mendekua bilatzen gaudenean, azkenean gaude ere gure buruan men egiten ez. Zuan bilatu behar ditugu beste bide batzuk, asko saberazgarriago guretzat. Ja, ze pentsatzen ari nintzen beti aipatzen da, eta ekonomian eta holakoetan, ez, ba, eta arte munduan ere saio honetan ikusten ari gara, pandemia bezalako krisi batetik jende asko du nola aukera ere bilatu duen eta jakin duen, ba, bide berriak bilatzen, aukera berriak topatzen, ez? Krisi guztietatik aukera berriak sortzen dira. Baina maitasun istorioetan uste dut askotan hori ez dugula engarbi ikusten, iruditzen zaigulako maitasun istorio horren bukaera porrot bat dela eta lotxatzeko modukoa dela. Hori aldatu behar daukagu. Guztiz, eta nik uste dut askoz gozoago izango zela agurtzea beste pertsona maitasunetik eta eskertzetik bebai bizi izandako esperientzia hori, baina bida, sakirak esaten daue bai ez, maitasunetik amorrura pasatzen gara pauso txiki batean, nik uste dut ez dela hola izan behar, ezkena maitasuna izan beharko zen maitasuna, eta gero transformatu, pues, agian beste emozio batean, baino ez amorruan, bilatu behar ditugu beste bide batzuk, eta uste dut ez dela oso, a ber, aserre egon gaitezke aserre, baino bilatu behar ditugu gure moduak ateratzeko aserraldi hori ez, adibidez, idaztea, bagian pertsonak idatzi dezake, zeba, aserre dagoen bizi izandako esperientzia horrekin, baina hortik atera bebai zer ikasi dugun eta zeri ematen dugun eskerrak. Adin zinen esaten orain, idazten eta pentsatzen ari nintzen, gabonetan, oporra nola izan ditugun horrekin, Aromas izeneko liburu bat irakurri dudala, ez da guna, izango zaizun oski, Ziortzak arrantza izeneko neska jator batek idatzitakoa delako, eta bertan, ez dut spoilerrik egingo, baina bada protagonistetako bat adibidez, ba, historio poliamoroso bat bizi duena, ez? Alegia bikote bat beharrean, hiru lau edo banadalakoak batera izan ditzazkenak. Kasu honetan, claro, desberdina izan litzatek, ez da? Ze historio baten bukaerak ez du esan nahi besteak ere bukatu direnik, ez da horrek eramangarriagoa egiten duen, errezago egiten duen, behar bada beste guren batean itzegin beharko genuke polimaitasunaren gara. Ba, oso interesgarria izango zen, eta polidramak. Polidrama. Claro, polimaitasuna dagoenean ere daude polidramak direla pila bat trama dauzkagula aldi berean. Ba, begira, deia ingo diegu ikusleei, ikusleen artean baldin badago polimaitasuna praktikatzen duenik edo polidrama praktikatzen duenik, idatzi diezaigutela saiora, konta diezaigutela euren kasua eta gaur 15 horretaz ariko gara, baina Aromasetaz ari garela, gaur 15 ez, baina datorren astelenean bide barrietan hitzordu bat daukazu. Hori da, arratsaldeko 7etan itzeingo dugu emakumeen violentziaren inguruan, Dani Alvarezek arkeztuko dau, eta bertan izango gara, baita Aromasen inguruan itzeingo. Bai, ze Aromasen ere bada gaietako bat, ez da? Azken finean, maitasun hori nola ulertzen dugun, ze lehen esan dugu, ez da, bukaera, batzutan onartu egin behar dela, eta badira, tamalez gizon batzuk hori ulertzen ez dutenak, eta hori gertatzera di joala ikusten dutenean, ba, bide okerra hartzen dutenak, okerra eta ankerra hartzen dutenak, eta holakorik ere badago, Aromasen, hortxe egingo digu jendeari proposamena irakurri dezatela, eta oraindik ere amua irensteko adina jakin minik ez badugu piztu, astelenean, bide barri eta liburutegian, Bilbon, arratsaldeko 7etan, horretarako aukera izango dela. Ba, eskerrik asko Ziortza, zorionez gure maitasun historia ez delako bukatuko, beste kapitulu atal berri bat idatziko dugulako gaur 15. Eta gu berriz biarritzuliko garela, badakizue, ordura arte txintxe bilin, eta hongizan.